Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Zure amonari begira jartzean, begi batekin zure ama eta beste begiarekin aita aldi batera ikustea bezalakoa baldin bada, edo zure herri Baskaia, Gabonetako familia Baskaren osantzekoa gertatzen bazaizkizu, ez kezkatu, lasai, Nagore irazuztagarren aurangak, lasotuko du zure kezka gaurko saioan. Kaixo, Nagore eta punto. Gaur izen buruari begiratuta garbi dago berriro endogamiaz hitz egingo dugula. Nere abizenak aipatuta berriro ere garbiago geratu da. Baina, esan behar du aurrekoan, ez? Aita eta ama primuak lehengo entregan, jaso genuen erantzuna ez genuela espero. Gaia nola tratatu genuen ikusita, sare sozialetan masiboki kantzelatu gintuzten, eta masiboki denean, esan nahi dut, zehazki txio bat jaso genuela, ironiaz betea, eta hor lazioen txioak. Oso ondo pasadut podcast honetan abildua Irazuztabarrena hori ni naiz, eta abildua Asier Elek, hori zuzara, exonormatibitatearen alde egin duten defentsa sutsua entzuten. Gainera, txio bakar hori etxeko norbaitek bota zuen, gorka berezi hartuak. Baina, esan behar dut ere, personalki bat ere urbiltzu zaidala pixka bat kapazitistak ginela esanez, edo... Ja. Bai, eta horan, bigarren saio hau, zertarako ingo dugu, gure burua justifikatzeko. Bueno, nik ere justifikatu nahi nuke, pizkat, Bai. Bai, alegato txiki bat. Bai, zu hasiko zera edo... Gurasoen bezala. Zu hasi. Bai. Gu... ni, eta esango nuke zure, hizkuntza ezbortitzaren alde tope gaude. Areago. Zuta biok, horri buruzko Amelia Barkinen formakuntza saio batean, egonda gara elkarrekin. Bai. Ez aldala. Argiak antolututa. Eta gero parranda. Batzu gehiago, ez datzu gutxixo. Tope gaude, hortan. Tope gaude. Bai. Baina, gure entzulei esan behar diet, politikoki zuzenaren mugak errespetatzen saiatuko naizela, nita zitzen gotu nahi. Beti, baina baldin eta monarkia eta pederazten multinazional katolikoak tartean ez baude. Hor, auto salbuetxita nago edo gaude. Bai, moni auto salbuetxita nago, hori, azkenean beste zoritxarraz edo ez gaitasunez barre egitea ez dagoelako ondo. Baina norbere buruaz barre egitea bai, eta Asier, zuk aurrekoan eta oraingoan berriro ere nire abizenak aipatu zenituen, eta gerian utzi zenituen nire intimitate genetikoak. Bueno. Edo zati txiki bat, ze lau abizenena da izebergaren punta. Uste gaina aurrekoan ez nizuen erakutsi nire birraitona eta birramonaren argazkia. Bai. Primoak ziela, eta bizkiak ematen zutela. Uste nun argazki bera zela. Hori da. Beraz, pertsona bera, barkatu. Bai, beraz nik badut eskubidea endogamiaz nahi bezala hitz egiteko. Ze, ondo abil? Bai, kakata ondo esan behar, Ze, normala aiz? Normala? Aitatama primuak, oinatiko primaria, herri Baskaia.
Gaiatama primuak, Oñatiko primaria, herri bazkaxa. Ze xauk? Xaukela xauk. Ze xaukela? Xaukela xauk. Baina ze xauk? Xaukela xaukela da? Bueno, Eta txisa barruan egite dituzu? bai. Vale. Nahiko ondo atera naiz. Ez nuke esango Kleopatraren mailan, baina Bai, ongi. bai, Victoria Federica baino beto, pentsatu nahiko nuke bai. Edo ez. zaila. Bai. Baina, bueno, zuk esan dezun bezala, gainera endogamiak eta endogamiak daude, ez? Eta nik bereiztu nahi nituzke endogamia hautatua nolabait eta derrigortua. Hau da, monarkiek, gutxiengo privilegiatuek, beren privilegioiei talde murriztu batean eusteko erabili izan dute endogamia, ez? Eta azkenean propio bilatu dute hori. Eta guk kasu hori egin genien burla, eta jarraituko dugu. Bai. Bueno. Baina beste kasu askotan, populazio isolatuetan, endogamia ia derrigorrezkoa izan da, ez? Eta gainera miseriarekin, ez? Miseria gorriarekin lotuta egon noi da endogamia hori. Bueno, gero dago oinatiko salbuespena, baina bueno, hori endogamia praktikatzen dute gustatzen zaialako, eta ez da zer gertatzen, Bai. Osea, hori ondo. Nire familiarena ez dakit arrazoia zein den. Zin, oinatiarrak. Ez. Hori urrutiegi dago. Uste, 200 urtetan 40 kilometro egin ditula familiak. Bueno, kontua da, esan dugu ez, bi errealitate daudela, ez? Txienez, endogamia behartua eta ez behartua, hautatua. Eta gaurkoan ikusiko dugu, bi errealitate horiek bat egin zutela denbora eta toki berean, zehazki Lasurdesen 1922 urtean. Lasurdes da Extremadurako eskualde bat, Cáceres iparraldean dagoena, Salamakarekin mugan, ez? Eta 1920an, edo 20ko hamarkadan, 8.000 biztanle bizi ziren, oso egoera txarrean, inguru malkartsua zen, eta da oraindikan erabat isolatua, inkomunikatuta. Gaina 8.000 ez ziren bizi nukleo bakarrean, Osea, herrixka txikietan sakabanatuta, bai. Lurra harritxua zen, antzua, eta ezer gutxi ematen zien jateko, orduan desnutrizioa orokorra zen, higiene baldintzak tamalgarriak, animaliekin bizira batera bizi ziren, eta lo egiten zuten, alako txabola iukullu modukoetan. Doña Sofía bezala, Doña Sofía? Animalekin lo eta elkarbizi. Bueno, aspaldi dutela. Ez lo eta ez elkarbizi. Analfabetismoa 90%koa zen, heriotza tasa ere oso altua, eta ia biztanle guztiek paludismoa, tuberkulosia eta kretinismoa zuten. Kretinismoa. Bai, enanismoa ere oso ohikoa zen. Eta azkenean balintza horiek isolamendu eta egoera hori eta hezkuntza falta horrek horiei guztiek endogamiara egiten zuten, ez? Eta alderantziz ere endogamiak egiten zuena zen arazo horiek guztiak areagotu, hori da, handitu. Esan beharra dago, egoera aspalditik zetorrela, ze Lope de Vegak berak idatzi zuen horri buruz, 17. mendearen hasieran, eta orduz geroztik egia da batzuk salatu zutela, ez, gertatzen zen Lasurdesen, eta aleginen bat edo beste egin zutela egoera aldatzeko, baina bueno, alegin ofizialik, etzen egin Espainiako erregea, Lasurdes erreskatatzera joan zen arte, eta bakizu zintzen errege hori? Zintzen. De los árboles frutales me gusta el melocotón y de los reyes de España Alfonsito de Borbón, Alfonsito de Borbón. ¿Dónde vas, Alfonso XII? ¿Dónde vas, triste de ti? Voy en busca de Mercedes, que ayer tarde no la vi, que ayer tarde no la vi. Mercedes en Villa, si joan Alfontsito. Bai, Alfontsito Borboikoa izango dugu, baino ez 12. 13. baizik, hau da, bere semeaz. Jende gehienari makiltxo bat gora bera berdin dio. Bai, gaur egungo Espainiako erregaren birraitonaz. Bire. Bai, horrek birraitonak ere primoak, seguro, ez? Bai. Urrun ez. Bai. Orduan, kontatuko izuet, pixka bat, 1922an, Urdesen gertatu zenaren bertsio ofiziala edo, ez?
urte hortako uztailaren 20-tik 24, Alfontso Amairugarrenak esan bezala, Lasurdes bisitatu zuen, zaldiz, joan ziren, ze beste modurik ez zegoen, ara iristeko. Eta joan zen aditu talde batekin batera, medikuak, ingeniari bat, eta itzultzean patronato bat sortu zuen, eskualdearen egoera hobetzeko, baliabideak martxan jartzeko. Hori esan bezala da bertsio ofiziala, baina errealitatea oso bestelakoa izan zen. Seguro, dozena bat ume Virginez bultzadutako urrezko karruaje batean joan zan, kakain herrian eta martxa. Ez, bueno, agian gertuago dago, bersio ofizialetik, baina hemen beste protagonista bat dago, eta da, baina ezaguna ere da, ez? Gregorio Marañón doktorea. Ospitalean. Bai, ez dakit ospitaleak, kaleak, plazak eta olakoak ez bere izena dute. Bueno, urte beterenago, 1921, Gregorio Marañón buru zuen talde bat, joan zen Lasurdesera, hango egoera aztertu eta irtenbidea bilatzera, eta esaterako ondorizatu zuten ura oso kalitate txarrekoa zela, oso jodu gutxikoa, eta edateko urronak ona lortu ezkero, osasun arazoak asko arinduko lituzkela. Baina Marañón doktoreak bazekien hobekuntzak gauzatzeko babes politikoa behartzuela, eta bueno, gizon ezaguna zen, eta eragina bazuen, eta orduan bere eragina erabiliz, diputatu batzuk komentzitzea eta kontzientziatzea lortu zuen. Baina galdera, nola lortu zuen erregea komentzitzea? Farlopa pizkata kaso. Hori ez dakigu, baina egia da erregeak kongresuan gero eta presio handiagoa zeukala. Justo orduantxe anualeko hondamendia, ez? Rifeko garra. Bai, hori da. Horri buruzko eztabaida egintzen kongresuan, eta monarkiaren erantzukizuna hartu izan aleporatze zioten erregeari, ez? Eta, bueno, erantzukizunik ez hartzea leporatze zioten orokorrean. Zergatikote. Bai, hortan oso borboia zan. Oso lehetuta zegoen beti. Bai. Eta orduan Lasurdeserako, ez, bisita horrek krisi hori gainditzen lagunduko zion, ez? Hortarako balioko zion, azkenean bere burua zuritzeko. Bai. Naiko zuria bazen, horrezkero, baina zuriago nahi zuen. Hori da. Baina egia da, esaten dutenez, Lasurdeseko herriska batera iritsi eta, ez, berehala, txabola ikullu oitako batean sartu zenean, esan zuela, hau izugarria da, ez dut gehiago ikusi nahi. Esan omen zuen. Ez dakigu testualki, alegato txiki bat ezin da baimendu, edo guazen hemendik nietan nire sortzion zerbitzariak. Eta gainera, adibidez, aurreko urtean, Gregorio Marañonek idatzitako txostenak irakurtzen badituzu, benetan ark ikusi zituenak, eta erregeak, ez? Sartu irten batean ikusi zuenak, ez zuen zer ikusirik. Egia da, bisitaldiaren ondoren Lasurdeseko patronatua erregeak sortu zuela ofizialki, baina horren atzean benetan Marañón zegoen, eta Marañón eta esan behar da bere lantaldea, ez? Esan bezala, medikuak, ingeniariak, azkenean azpiegiturak eraikitzeko, uraren kalitatea hobetzeko, likadura eta osasun zerbitzuak gutxienekoak behintzat bermatzeko, proiektu bat egiten hasi ziren, baina ez zuen aurrera egin, zergatik? Urrengo urtean, 1923an, Primo de Riberaren diktadura iritsi zelako, proiektua bertan bera utzi zuen, nolabait esateko, Marañón eta Primo de Riberak ez dutelako bat egiten politikoki. Bien arteko ezin ikusia oso ezaguna zen, eta azkenean ondorioak Lasurdesek ordaindu behar izan zituen. Erreak ez. Erreak dakigunez, 1921an Bigarren Errepublika aldarrikatu arte, lasai asko jarritu zuen tronuan, hori diktadura militarrak iraun bitartean, eta Lasurdes kezkatu gabe. Militarrek jarritutako eta sustatutako erregetza batek ez du inolako zer ikusirik, militarrek esarritako diktadura batekin. Horregatik sufritzen egongo zen, Primo de Riberarekin erregea. Isiltasunean sufrituko zuen. Kontua da esan dugu, eten zen, baina gero, hamarkada pasako ziren Lasurdesekin zerbait egin arte.
uste neurri txiki batzuk hasi zirela hartzen 50ko hamarkadan, ez? 60ko hamarkadan ere pauso txiki batzuk, baina gero ja transizioan, ez? Arte, azkenean frankismoa bukatu arte, eta 80ko hamarkada arte, ziren arazoiek desagertu, ez? Etzen benetan proiektu, ez? Integral bat, Marañon doktoreak pentsatutako, ez? Proiektu potente bat martxan jarri. Eta hala ere, 1922an, erregeak lortu zuen Lasurdeseko salbatzailearen irudia saltzea, ez? Zergatik, besteak beste, kaztare batekin, Jose García Mora, argazkilari batekin, kanpua, ez dut lortu izena besterik ez, eta kamarografo batekin, Armando Pou izeneko kamarografarekin joan baitzen, bertara. Eta egia esan, argazkiak asko daude, eta film zatiak ere sarean ikusi daitezke, gaur egun. Alfonso Amairugarrenak zekan bi botazo hori erregistratuta geratu da zen. Zabaldu bazten aukera zegoen aldiro. Ez dakit ikusi uzun... Diote, bisitaldi hortan... November bat egin zula. November? November, nonetzen zeu, bibotean zea. Badago mugimendu bat, bibotea hilabete batean utzi behar dala eta. Ez. Beste bizar batzuk erakutsi zituen. Ba? Bai, esaten dute, ibai batea iritsi zian, zian, eta bainu bat hartzea erabaki zutela, eta erregea guztiz biluzik sartu zela. Eta irudiak omen daude, baina ez dira inoiz publiko egin, guztion zorionerako, imaginatzen dut. Hori ikusi genezakeen endogamiaren ondorioak, ia agerikoa ziren, ala ez, Alfonso? Ez dakit, baina agerikoa zena da, ez, bera zinemazarea zela, ez? Kamarografoa eraman zuen eta hori dena, baina bai. Oso zinemazalea zen, konsumitzaile izateaz gain, zinema ekoizlea ere izan zen, hau da, sustatzailea izan zen, ez? Konsumitzaile, Froilán bezala. Bai, eta zinemarena ez da? Zinema, bai, autore zinema batez ere. Baina esan behar dago oso gustu zinematografiko zehatza zeukala eta genero jakin bat konsumitu eta sustatu zuela nagusiki. Pornography. You watch my sex. Pornography. My sex. You want my sex? Sex. Garbi gatu da? Bai. Ze gustatzen zitean Alfonso? Pornoa. Bai. Kontua da, Romanuneseko kondea bitartekari moduan erabiltze zuela, ez? Ez da gizatu zuzena, ez zuen bere izena agertzerik nahi edo. Eta hainbat film elkargatu zizkion Bartzelonako Royal Films ekoiztetxeari. Hor pista bat zegoen, Royal Films? Errege filmak, ez? Baina, bueno, eta esan barra dago horietako batzuk errestauratuta daudela gaur egun, nik ez dut bilaketarik egin, ez dakat interes berezirik, baina ni badezuet titulo batzuk botako izkizuet. Mereziko luke, El confesor, El ministro eta Consultorio de señoras. El ministro gogorazten Eliza, politikariak, senyorak. Abaniko guztia da hor. Bai. El ministro mateu kaixo guapa legearekin arazoi baldin baduzu, hemen dator ministroa arazo desataskatzera, hori da dita. Ez estilo... Bueno, seguro ikusi duzuela lako filmeren bat, inoiz. Ez, iturgina eta... Ez. Bai, zera ez butaneroa. Butaneroa, hori da bai. Bueno, zinemarekin jarretuko dugu, ze Lasurdesek eta zinemak izan zuten lotura bakarra ez da Alfonso, ez da pornoa, ez. Eta gertatu zen lotura hori handikan 11 urtera. Eta izan zen hori, handik 10 urtera, 1922an eskualdeak beste persona ezagun bat izan zuela bisitan, Luis Buñuel zinema zuzendariarena. Hori bai. Eta urrengo urtean, 1923an, Lasurdes Tierra sin pan izeneko dokumentalea
dokumentaren jasozun, pues hori ez, esan dugu zela, eskualdearen errealitate gordina, eta hori ere sarean dago ikusgai, eta nik uste merezi duela. Hemen jarriko dizuegu dokumentalaren hasiera, gainera Paco Rabalen ahotsean. Ara. Existen focos de civilización casi paleolítica. En España, a 100 kilómetros de Salamanca, hogar de alta cultura, se encuentran las Urdes, aisladas del mundo por montañas de difícil acceso, cubiertas de tupidos matorrales de brezo y jara. Antes de llegar a las Urdes, debemos pasar por la Alberca, antigua villa de carácter casi feudal. Todos los habitantes de las Urdes... Botxa, Nahiko nuke, alako... Uste dute nik erre dudana, baina 6 aldiz gehiago erre behar dela maia hortara heltzeko. Bai, baina gero berezko zerbait behar da. Barrutik atatzen den zuze. Bai. Bueno, kontua da, Buñuel, Gregorio Marañonen ikerlanean oinarritu zela, ez? Baina lizentzia batzuk hartu zituen. Adibidez hauna da, neskato bat hilda agertzen dela dokumentalean, eta hildakoaren itxurak egin omen zituen, baina berez bizirik omen zegoen. Oraindik bai. Gero hilik agertzen diren animalia batzuk, hauntzak eta agertzen dira, eta propio hil omen zituzten. Bizka bat... Zegin zuen, Félix Rodríguez de la Fuente bat, egin zuen? Bai. Baina, bueno, egia esan horrek, olako detaileek eta eztabaida luzea piztu zuen, eta oraindik dokumentalaren inguruan. Azteko ja, Bigarren Errepublikako gobernuak, Bigarren Errepublikaren garaian gaudea, debekatu egin zuen, Espainiaren irudik askarra ematen omen zuelako. Bai. Batzuk errealitatea manipulatzea leporatu zioten, eta dokumental faltsutzat, ez, jo zuten. Gaur egun ja genero, ez? Bai, gero estilatzen dana, ja, hor... Bai, baina beste batzuek, adibidez Joris Ivens edo Robert Flaherty dokumentalista ezagunek, pelikula goraipatu izan dute, ez? Eta egia da, dokumentalak kutsu surrealista izan zuela, ez? Baina, bueno, bere duen barioa aitortzen diote, eta esan behar da, azkenean Buñueletzen kazetari, ez dakit, objektibo bat, artista surrealista bat zen, ez? Bai. Ona, hori da. Esan nahi, da esatea bezala, Daliren erlojuak ez dira oso realistak. Bueno, bere begira dapean bai. Baina badaukate atzean, ez? Esan nahi real bat, ez? Uste dalik errealitate edo santua deritzen zion hori, ez? Eta Lasurdeseko biztanlei dagokienez... Hori da, zesatute haiek, zebain arte. Batzuk, ez, ahots batzuk jantzuten dira, azken aldian, ez? Segur askia hori guztia gaindituta, ez, denborarekin eta baitare balioa aitortzen diotela, ez, azkenean Buñuelen pelikula bat zure eskualdiari buruz, eta gainera gauza badala errealitate hori exageratzea edo apaintzea, ez dut uste hitzegokia da nik kasu honetan, ez? Gehiago itxusitzea, baina errealitate hori egon bazegoen, ez? Eta... Baina, bueno, egia esan oain arte eta gehienei iraingarria irudituz izan zaie, Buñuelen lana. Eta niri personalki askoz iraingarriagoa iruditze zait, Alfonso Amairugarrenak bere burua zuritzeko egindako bideiaren filma, ez? Bai. Baina, bueno, esan bezala, zorionez, gaur egun Lasurdeseko biztanleek, ez? Arazo hori danak gainitu dituzte, endogamia ere desagertu eginda, eta borboien artean, zer esango dugu? Bueno, ez dakit ba. Bere leinu agian bi faktore salbatu lezaketela. Batetik Juan Carlosek prostituzioaren travel klubeko puntu guztiak beteta ditula, eta agian hortik semea furtiboren bat agertu aldala, eta semea gehia denez, ez dut uste hortik beste inor gehiago sortuko denik, ez? Ez dakit, nik oraingo kontuetez baino, birraitona, Alfonso Amairugarrenak, uste 7-8 semera izan zituela. Ofizialki. Beste 5, rekonozitu behar izan zituen... Behar izan zituen zeatik, ezkontzatik kanpo. Eta gero imaginatu, ez... bidean geratutakoak. Zenbat Alfontsito, egongo diren munduan. En fin, pues hala. Gora borboiak eta gozaiek. Hori da. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.